egin, jaiko errege bizi baita, gizaldi eta gizalditan. San Pablo apostoluak Tesalonikarrei, senideok, hildakoetaz zuek ez dakinean egoterik ez dugu nahi, goiberen zaitezten, itxaropenik ez duten beste horien antzera. Jesusik eta piztu zela sinisten dugun bezala, Jesusen garen direnak ere, jangoikoak arekin batean bere ganatuko ditu, eta horrela beti jaunarekin egongo gera. Oztu ezaztu beraz elkar, hitz hauekin. Jaunak esana. Jauna dut hartzain, ez naiz ezen, berak erran, naute gurita, aitak ematen didan guztia nigana etorriko da. Eta nigana datorrena ez dut kanpora botako. Zerutik ez baina izjaitsi nire nahi egiteko, bidali nagoenaren nahi baizik. Eta hau da, ni bidali nagoenaren nahia. Eman bidaletik ez dezadala ezer galdu, baizik eta piztu dezadala azken egunean. Hau da, nire aitaren nahia. Semea ikusten duenak eta arengan sinisten, izan dezala betiko bizia, eta hain piztuko dudura azken egunean. Jaunak esana. Heriotza, errealidade, gogorra, beti. Zango dezake, gizakiak, norberak, baduela bere barnean, bizitzeko gogoa, bizitzeko borondatea, deno nahiko dioke bizi. Eta bestetik ere, gure ingurukoak estimatzen ditugunak, maite ditugunak, gurekin ere nahi ditugu. Eta hori naturala da, eta ona da gainera. Gizakiok sentimendu hori edukitzea, bizitzaren aldekoa. Horregatik heriotzak beti kolpea ematen ditu, beti kolpatzen ditu bizia galtzera. Gure inguruko norbait deitzen duelako. Eta beti da kolpea, utsuneak gure herriagotan ari gehiago. Gure herriagotan hiltzen zaizkigunak ez dira zenbakiak edo portzentaiak dira izen abizenak eta etxe askotan utzi edo erdi utzi gelditzen direnak eta gure herrientzako edozein galtzea galera handiena. Deno importanteak bai dira gure herriagotan. Horregatik beti heriotzak halako kolpe ematen digu, halako tristura, halako pena, halako mina. Horren aurrean, esan genezake, gizakiok ere saiatu beharra daukagu, beti gauza positiboak ere ikusten, eta nik esango nuke gure hildakoak desperitzean batez ere hortan saiatzen gara da. Norberak bere barnean baditu, bere oroitzapenak, kasultan, gaurkoan Juan Jose, otxoki, ari gira
oroitzapen horiek gordetzea, batez ere positiboenak, haiengatik ikasitakoa gogoan izatea, bere afizioak, bere sapezio gauza, oidana gogoan egizea gauza eragan, eta eskerroan ez egitea. Haudan, behiratu behar dugu, bizitutakoa, haiekin konpartitutakoa, Josirekin konpartitutakoa, eta altxo haundin bat bezala gure oroimenean gorde. Eta hori izan guztiok egin beharreko, esan duke, zer egin egura. Baina, fidel guzako, kristau guzako baita ere, Jesusek batez ere, eriozaren min horren argian eta tristuraren argi guzti horretan, itxaroperaren argia eskaini dugu. Jakinik, alde batetik, gure bizia ez dela erabat bukatzen eriotzarekin batera. Eriotzak ez du azkeneko izan. Eriotzaren ondoren ere badago bizia. Gu ez baigera, bakar-bakarra, ezurrez eta haragiz osatutako multzo batzuk, edo atomoz eta molekulaz osatutakoak. Badaukagun parte espiritual bat, eta eriotzean parte espiritual horrek bizirik dirau. Eta horrekin batera Jesusek gogorazten dugu egin gaituen jainkoaren gana itzultzen gara eriotzaren ondoren. Eta jainkorrek maite gaituena. Jainkorri errokitsua dela. Ez dugu eduki behar eta baldin bat daukagu ez gara evangelioa behar bezala ulertzen ari ikararik jainkoaren aurrean. Jainkoak nahi du senti dezagula konfiantza eta maitasuna beraren da. Horregatik evangelioan Jesusek garbi aski erakutsi nahi izan digu jainkoa errokitsua dela. Gure hartzain ona dela. Ezagutzen gaituena, gutako bakoitza eta maite gaituena. Horregatik nahi du jainkoarengan pentsatzeak guregan konfiantza itxaropena sentiaraz bezaigula. Hoxe da, gure jaunaren borondatea. Eriotzaren aurrean, naiz eta tristura sentitu, horrekin nahi dugu indarra eta argia sentiarazi gure jaunak. Gure hilakoak esperientzen ditugunean ere, ez dugu aztu behar, haiekiko gure harremana ez dela erabat suntsitzen. Hoi, kredoan aipatzen dugu santuen elkartasuna da. Haiek gure alde egin dezakete guk, haien alde erregutu dezakegu, eta halako harreman hori ere ez da erabat hausen ez da guk nahi dukena, baina ez dugu betxatu behar erabat suntsitu edo desagertarazi zaizkigula gure hildakoak. Gaurkoan hemen, alabarren, Juan Jose gure senidea despeditzen ari era. Eskarronez, jainkoari eskarronez, berari, eta batez ere bere harimaren alde erregutuz. Eskatuz, jangoikoari, egin gaituen jangoiko onari, zeruko gure hartzailonari, har bezala, Juan Jose gure senidea goiko hartalde hartan. Eseri bezala, bukaerarik ez duen bere mai otorduan, han izan dezala atxedena, han senti dezala zoriona, eta handik egin dezala gure alde. Eta egin dizagun berain gure eskaini. Eskatu dugu, gaurko horretan, aita santuak emate, Francisco gure aita santuak, eta gaixori dago jainkoak bere indarra eman dezaion. Eska dezaiogun jaunari. Beti ereko zoriona, zeruan bere baitan bezala, handik gurean egin bezan, eska dezaiogun jaunari.
Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Beraz, guztien aldei da, go guztiok betirako inoiz gaitezen. Gehiago oraindik, ere bizi eta go guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, haien taldeekin batean goresten zaitugu pozez beterik kantatzen duguna. Kanta ezagun, aigeruekin, zeruko kanta ederena, santua, santu, santua zera, jagoiko gure jaurorena. Zerukan urrak goresten duten, goresten zuen ahalmena. Osana zuri zeru horietan, osana goragena, bere indatua orain beti, gure gana datorrena. Osana zuri zeru horietan, osana goragena, bere indatua orain beti, gure gana datorrena. Santu zera bai jauna eta santutasun guztien heldurik. Santu egizkizua da horietako hauek zure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz buruz eta zikoa ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez, altzazue eta jan guztiok ontatik, aurre gorputza da, zuentzat emango dena. Afalongo berdin kamizaturik bertzen eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez, altzazue eta eran guztiok ontatik, aurre horaren kamizatan, itun berri eta betikoaren hola, zuentzat eta askorentzat ekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztu hau nire hori gari. Hau da, sinistenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta bizkuera gogoratuz, biztiaren ogia eta sabarmenaren kariza esperitzen bizkizu guzturi eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onako dituzulago. Eta apalik eskatzen duzugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzara. Gogoan izan jauna mundu guztiak zabaldurik dagoen zure egizan. Eramazu maitasun osora, Francisco gure eta Santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta egiz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jaunak izteko itxaropenean patikan gure senduleak eta hildako guztiak berezitik Matoxe, anitzazuz lorbegian nagitan. Errotizak iztigu arren guk guztiok betiko bizitza ditxe ezagun, Kangoikoaren ama Mariako Atsuarekin, San Jose bere senagoekin, apostolu santuekin eta gizati guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zitzagun, Jesu Kristo zure semiaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jagoiko alduzkidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizadi eta gizadi guztietan. Sanpatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe
familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur honea etorri guztioi. Familiari, une familiagoetan laguntzera, Jose gure familiari azken akorda egitera eta Jangoikoari bere animaren aldearen uzera. Eta oain kaposantu aldera bide horretik azken erresponsoa egin izan du.
hoxe gure anaiari argi eta bakeren zure etxea. Beraren alde ospatu baitegu Pasko sakramentua, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jaun, zuekin, bereka zaitzatela jaiuko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazten jaunaren bakean.